Ordenadore arazo da bat, aspaldi honetan tripetatik eskia diela, eta tripetatik eskioteko arazo da, aztertzen egon naizela, eta bertan, mikroprozesadorien lekuz kanpo daukela mikroprozesadorean berez jumerko ventiladorin atzin zokalun, eta ikustu ustenez ez dauke barron. Orduan, guk ikusi berde, zea, eta pentsatze egunena, ospitalean bat izan zen. Beste arazoetako da, mikroprozesadori ez daukela bere lekun, eta mikroprozesadori bere lekun ez bali moke, normala handez ordenadorik ez duen da funtzioneko. Eta, ondik ez dugu aztertu ordenadorik beste zehozek eski aukeno ez, baina, tempo hori pasatzen dikunala, jongo da ordenadorik zehozek eski aukeno ez aztertzen, eta eski azken gauzek, aldana konpontzen zailen pobe. Eta hau da, mikroprozesadore bat. Puz, izan dut natia. Ordenadorin beste gauze importanteenetako bat da txartel grafikue. Txartel grafikuk ordenadorin pantaili gauzek ikusteko almen ematexo, eta argixe eta itxeko almen ematexo bat. Eta, txartel grafiko hau AGP erretenin kokatzea. Eta, ontsa ikusten izaten hau da, txartel grafikoa. Hemen dauzke zuluk, konektatzeko eta, hau zare txartela da. Zare txartela hemen ikustu ezten zulo ontatik egin konektatzea, zarin konektatzeko galtxo, eta hau ACP-ire konektatzea. Memori bat bakarrik kartzeu, baina gero, zu nahi zen izko beso erozilik ezkotzu, eta ordenadore bakoitzek batzuk hartzeko bi zulo, beste batzuk hiru, eta beste batzuk eso. Eta, garran hori hau importanti da, zera informazio dana hemen gordetzen guta. Baina hori egunen baten, argese guta alma, elektrizitate galtza bazte, korronte galtza bazate, oze, bate, bera alde txarra dauzke, zeba barrun gordeta daun informazio dana galdu nahi ezatzu. Eta, gure ordenadorik, birra memoria dauzke, eta, hauxa. Hemen dago ROM memoria da, oinarri plakan kokatzea hori. Oinarri plakan itxatzea eta hau ezin da soltau ezkio ez luke ordenari funtzionako. Ostan da 12 megabiteko kapazitati dauke. Ez da asko gola esan da, baina ordenari pizteko neku da. Bertan bai dauko informazioan ordenari pizteko. ROM memoria gabe ez du ordenari funtzionako. Gero, hau disko gogorra da. Disko gogorra hau lehen esan duten bezala buzei lotute dago. Eta RAM memoria gordetzen, gorde honela janin, RAM memoriko gozek lamin gordetzea bat. Lehen esan diuztete bezala, hori ventiladore hau zokalun lotute jutea, eta ventiladore honen funtzio nagusea, hemen ikustuzten hau dela puze o mikroprozesadori bi erata esan likela, honi arnazteko aukeri bezala ematexo. Honik askotan egitatzen, hori mikroprozesadori arazo asko eta hola, zaila. Hau elikadura iturria da, elikadura iturria honek ordenadori bere temperaturia mantentzeko zea ematexo, esko bien ematexo. Eta hau da elikadura iturria kable bat lotute dago, bai oinarri plaka, bai disko gogorrea, eta bai DVR produktora. Hau buze da, eta buze oinarri plaka DVR reproduktorea disko gogorrea lotute jutea, eta honek informazio leku batetik beste agarriatzeko albidin bat eso. Hau men ikusten bezala, hau egin buzek, hau men dago bat hori DVR reproduktorea konektote, beste disko gogorrea, beste oinarri plaka. Hemen ikusten ventiladore bat da, hemen barron ikusten elikadura iturri ventiladori dau, funtzioan duzu daukenak ordenadorin, da batxe hemen dauden bi kable hauek, ordenadorin piztuteko ordenadoriei ikusteko ordenadori funtzionatzeko, kable hauek koneta bertzaizko ordenadoriei, bestela ez da pantaiak ikusiko. Hemen ikusten hauek kanpoko atezak dira, bertan konektatzea hainbat gauza, hemen ikusten bezala hemen xago konektatzea, hemen dagoen mora honek imprimidoritza gari du, hemen mikrofonotiko ditzen badima, zuze grabane badima, eta hemen pendrifeko. Eta hau da DVD reproduktoria eta disketia. Eta hemen ikusten jozun hauek, USB pendrive eta hola sartzeko zuluk, hau da mikrofonu sartzeko eta aurikularra sartzeko zuluk. Lehen esan duen bezala gure intentzio zen ordenadore hau konpontzi eta berriz martxan jartzien, baina ez dut lortu, eta esango benuka ordenadore hau ja hilindela, eta ezin izan deura lortu ondo jartzien, eta beste honen baten beste ordenadore bati opera iso klasa hori baldin maixo, lortzen urrena ondo jartzien. Hemen oinarri plaka honetan ordenadori nahi bat atal konektatzea, hemen ikusten txuri hauetan, hau da PCI erretena die, eta bertan, soinu txartela,
sare txartela eta beste hainbat txartel konektatzea. Hemen daukun kolore marroska antzeko hau, da AGP irritena, eta bertan grafiko txartela konektatzea, ordenadorentzako oso importantia da. Hemen ikustuzten hauek, bi RAM memoria konektatzeko horretenak, hauek biltegiratzen maziborako unitate hauke bezena. Gero, hemen dauzketen hauek kanpo konektorik dira, eta hainbat ordenadorin hainbat aparato konektatzeko. Eta azkenik, hemen ikustuzten hauek, hemen barko hau zokalu da, hemen mikroprozesadori hau bisetatzen lekela konektatzea, eta hemen kanpun ventiladore bat konektatzea. Eta hemen dauden hauek buze konektatzeko zerugi. Gero, hau da, Roma. Eta lehen bezala oso parte importante bada ordenagori.